da hor, Joseba Urkiola joanan, haiek batek huts eta bi, besteak bi eta huts, Josebak esan die, irabazezala honenak, gaur honena, zalantzarik gabe, Ibar da. Bai, horrez dago zalantzarik gane. Emaitzarekin ere ez. Eta Urtzelaik ez dut uste berak pentsatutakoa esan duenik. Nahi hau bai, baina kompromisoz esan duela iruditzen zaitu. Bai, lehenengo alainak esan du, ez da, Joseba? Hala da bai. Eta baina alata guztiz ere, nik uste dut bazuela konfiantza taldearekin, ez? Hemen partidon bat egingo zuen. Baina hain errez irabaziko zuenik. Eta 4 gol egingo zituenik, ez dut uste inok pentsatzen zuenik partidua hasi baino lehena. Nik ez. Partidua hasi eta gola egin dutenean, orduan ikusten zen Eibar nagusi eta Alavese partidon bat egin beharko zuela. Markaoia berdintzeko eta partidari buelta emateko. Eta ja, bigarrengo zatian, aldaketa hori egin duenean, orduan behi pentsatzen nuela utzeta lau edo gehiago. Orain ere begira nunda bien baloia. Bai. Begira nunda bien baloia. Ezin, ez tala, behintzat aukerak sortu baloiak, arean sartu erremate bat, aldaratzea guretzako dena bultzaka, ez bultzaka ere ez. Ez. Bi erremate egin dituzte, usten dut gaina Oskar Martinez egin ditula bia buruz, atesanari eskuetara. Erdira, bai. Besterik ez. Ez. Baina askeneko jaurtik eta Riko, gora. Horixe izan da, bigarren zatian ikusi dugun gauzik azpimarragarriena Alavesi dagokienez, pentsa. Taldea taktikoki eta Eibar oso ondo. Lerroa mantenduz areatik kanpo, metro asko gainera, taldea metro gutxi barrun zartuz, bai lerroa artean, bai jokalaien artean, eta itota momentu guztietan Alavesen jokoa. Eta alata guztiz ere, irutzeit Alavesek bere egunik onena ez duena izan baita ere, hori ere bai. Baina aurrean zegoen egin dauko ezun, beti egun hobeak eta untxarrak izaten dira. Normalean egun honak izaten dira beko postuan taldeen kontra, eta... Bai, joan zen astean ere zuen irabazi, berdindu egin zuen Lamolaren aurka hemen Mendizorrotzan. Baina, lehen esan dugu oso ezberdina izan zen, egun hartan 18. minutuan 10 geratu zen, huts eta bi galtzen hasi zen, eta lehen esan dugu, baina Lamuela ez da Eibar, eta gaur Eibarrek baizio ederra eman dio, Alavesi. Eta aipatu duzelen, kalendario nahiko, erosoa edo, ez daukala Alavesek, baina urrengo astean Arlo Nazioan izango gara, Lemoaren aurkako partiduan, ez da aztu behar abenduan, Mendizorrotzan jokaturiko partiduan, 3 amaitu zitzaio zutela partidua, eta Alavesi asko kostatu zitzaiola Lemoari erritmo hartzea. Bai, hala da. Eibar ere pasa beharko da. Arlo nagusiatik, okerrez banago. Bai. Urrengoa, 15 egunera. 15 egun barru. Biek jokatu behar dute Lemoaren aurka. Falta Alavesen alde, 2 minutu eta luzapena partida bukatzeko, dena erabakita dago. Errematea kanpora. Ateko sakea. Huts eta 4. Harrigarria. Harrigarria ohitu gabe. Eibarrek. Bai, ligan, Bai, ostegunean ikusi genitu, baina ligan. Hemen azkena ikusi genuen 4 gol, Real Unionen aurka izan zen. 4-batekoa. Bai. Zenbat aldatu. Itxura. Egun hartan oso gaizki Real Union ikusi genuen. Eta Eibarrek Alavesekin golaberaxa alde noski, Mirandesekin ere alde du Manis Mandiolaren taldeak. Ipuruan galdu egin zuen utxeta bat, baina Mirandan utxeta bira bazizion. Alavesek berriz golaberaxa galdu Eibarrekin, galdu Mirandesekin. Hala ere, nahiko urrutik geratuko zaio Alavesi. Jardunaldia bukatzen denean, Mirandes gutxienez 5 puntura. Eta izan 8 geratzea. Alavesek egin behar duna da, batez ere aste honetan ahaztu hau. Ikusi geizki zer egin duten. Beraie jakingo dute gaina jokalariak eta nola dauden. Badakite arazoak dituztela hor goikalde horretan, eta lesioa dirala eta ez dirala. Baina aztertu ondo, eta azkeneko txampa ona bete. Gutxienez sailkatu, eta gero ez dakigu zer ez datuko da. Playoffak ez dira izan dena laugarren iritsi naiz, da ez dauka zer egin, ez ni laugarren iritsi naiz, playoffan sartu naiz. Hain ikusiko dugu zer gertatzen. Hain ja 2 partidura jokatu behar dut, kanporaketa bat. Eta ikusiko dugu. Eta gero pasatzen tanean beste bat. Iruditzen zait
justu askotan garrantzitsua izatea ondo iristea, jokalariak ondo iristea, orain lortu behar dena da iristea lehenengo. Eta momentu honetan, bihar ikusi beharko da zeiten dute Logroñesek, Real Unionek, Palenciak eta hauek, eta nun gelditzen diran, eta horren arabera, bueno, errezo ukiko dute, osailo izango dute, baina bere esku ongo da hondikan ere. 2 minutu luzatu ditu epaiak. Minutu eta barroko segundu geratzen dira partida bukatzeko. Nacho Garrok berresatu du Ibarrentza, Tales Albistegi, Cuevas. Partida lasaia jokatu du Ibarrek, Erres, irista ez jokoz kanpo, beste aukera bat izan dezake, irriste egin du lurrera joan da. Hortxe, geratu da Ibarren aukera. Abaroa zen. Montero katera du, begira, zenean dio Altunak Abaroari. Entrenatzaileak barkatu, entrenatzaileak kritikatu ez Alabesuka. Gauza bat ona da, hor dago, esan nahi dut, ez da asko egiten dute, pon, eta eseri, eta desagertu, ez? Ez, hor dago, taldearekin oandik asarre, taldeari laguntzen, no? Begira, begira, saltoka nola da bien orain, Miguel Ángel Álvarez Tomé, utxe eta laugaltzen, segundua geratzen dira, segunduak agertzen, bukatu delako partida, haze poza Eskozia Labrabo zalen artean, eta hortxe bi entrenatzaile arteko besarka da, Manis Mandiola, Miguel Ángel Álvarez Tomé, eta gainera Tomé, Juanan,